Flipantea. Haze autokontrola. Hemen dagoen zaratarekin eta ezer gertatuko ez balitz bezala. Hau da nire senseia. Kaixo, Araia Agirre. Hau da nire senseia. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Zertan ari zara? Siltzeko esaten dit, inoiz siltzen ez denak. Zer esan genuen pazientziari buruz, Araia Agirre. Oh, ez tokit. Naiz gogoratzen aspaldian esan zenun. Itxaroten zauden bitartean jarrera ona izatea da pazientzia. Superinteresgarria bai, baina zergatik... Milaka urte dituen teknika bat ikusteko zorian zaude. Lortzeko urteak, mendeak beharko dituzu. Seinalatutako jakin batzuei bakarrik zuzendua. Menderdia beharko duzu hori egiteko. Ikusi du! Buah, txabal, lehenengoan atera zait! Ba, esto. Lehenengoan atera zait, txabal, lehenengoan... Hasi berrien sortea, eh? Izen bat jarri beharko diogu, ez? Izenak ez du importa. Jaduken! Ez hori hartuta dago. Halere, denbora asko beharko duzu. Kaioken! Ez, demandatuko gaituzte. Ukabilken! We will be victorious. We will be victorious. Bai, ukabilken! Bueno, deitu zazu barbiken nahi baduzu, Araia Agirre. Baten batek bere pazientzia kontrolatu beharko luke. Barkatu, barkatu. Bai, zutu egin naiz, baina gauza puntual bat izan da, eh? Buxai. Arrakasta gogoan garri bat, lortu duzun arren, kasualitatez izan bada ere, Zorrotz entrenatu beharko duzu, emozio txarretan erore zaitezen. Oso energia arriskutsuak izan daitezke. Emozio txarrak? Baina badakizu, erraza dena. Edonork egin dezake? Barkatu. Suminduta zaude, Araia Agirre. Bideratu zure emozionak eta ekin eta ekin. Ekin eta ekin. Au! Bideratu zure emozioak, Araia Agirre. Bestela...
Ekin eta ekin, Naraia Agirre. Ekin eta ekin, badakizu, ezina, ekinez egina. Ze? Uzaskarrak zarete, ez da?